Aurrebetan, bale? Guggenheimeko museoa emoten dau. Honek artistak. Oraintxe. Mostu, bale, Nisrin? Mostu oin hori. Ai, hemen jauzi da, neskak. Ez. Bueno. A ver, banoa. A ver, zer da? Hori da esfera esaten jako horri. Bale? Geometrian esaten zaio esfera. Zer sabiz, Amets? Barrazkiak egiten? Bueno, gero izango dizut zer egingo dugun horrekin.